ilusioz bizi dugu une historiko hau. Ilusioz, itxaropenez, arduraz eta batez ere arretaz. Kataluniak urriaren batean hitzordu bat du demokraziarekin. Hitzordu bat du etorkizunarekin. Kataluniako herriaren ametsa betetzera doa. Eta haien ametsa gurea ere bada. Herritar gisa erabakitzea. Irailaren 16an jende uholdea espero dugu Bilbon. Eta dei egiten ditugu herritarrak unearen garrantziaz jabetzeko eta bozkatzeko eta erabakitzeko eskubaren defentsa elkarrekin egiteko Bilboko kaleetan. Ezina, ekinez, egina, ardezagun bidea, gure esku dagoeta, gora zuek!